Gure ikertzaile taldea, Fagor Automationekin aritu da elkarlan estuan, zenbakizko kontrolaren edo beste era batera esanda CNC-aren softwarea modernizatzeko. Proiektu honetan, kode sintaxekin eta irontekekin ere aritu gara lankidetzan, benetako CNC baten gainean esekutatzen den prototipo funtzional bat garatzeko. Sistema berria web open source teknologiak erabiliz eginda. Teknologia horiekin, Fagor Automationek lizentzia kosturik ez duen plataforma askoko produktu bat eduki dezake. Soluzionekin bilatzen duguna da gure produktua teknologi berrietara egokitzea eta gure CDNC sistemen konektibitatea hobetzea. Ikerlanentzat, erronka izan da oso konfiguragarriak diren eta hardware mailan baliabide mugatuak dituzten inguruneetan web teknologiak aplikatzea. Industria inguruneetan aplikatutako web teknologien gainean eta haien egiaztapen automatikoan dugun ezagutza erabili dugu proiektuan. Helburua sistema are konfiguragarriagoa, sendoagoa eta fidagarriagoa lortzea delarik.